Badator Ordiziarrok. Aurreko urteetan baino garaizago gainera. Izan ere, ekainaren 16an, 17an eta 18an izango dira aurten Ordiziarroken ekitaldiak eta kontzertuak. Urtez urte garatzen joan den jaialdia da, eta denborarekin batera evoluzionatzen jakin duena. Aurtengoan apustu berezia egin dute, eta pertsona gorrei ireki nahi izan dizkiete Ordiziarroken ateak. Hortaz aparte, aurtengoa edizio garrantzitsua da. Ordiziako gaztetxeak 25 urte bete dituen urtea baita. Eta Ordiziarroken antolatzaileek, Urkok eta Lekuk, ez dute hori ahaztu, eta urteurrenaren ospakizunen barruan kokatu dituzte aurtengo edizioko kontzertuak. Aurreko urtetik aurtengoa, esan daike aldaketa batzuk eta mandie, leku aldaketa dela, kontzertu tipok, eta ze mugarri bat alda urtengoa, edo noberabide aldaketa bat, edo lehen urtetik datorren aldaketa bada? Bueno, badare gauza batzuk aipatzeko hor, aldaketa izan arrazoia esateko, eta izango zen Ordizko gaztetxeko 25 urte egin ditula, gero presupuesto aldetik beti mugak topatzen dugu, eta bueno, gehien bat izan da, data aldaketan are bai izan da Ordizko gaztetxeko 25 urte mugan gatio, eta gehien bat kontu izan da, eta hortik anabituk. Grupo potente hola handi bat ez tezu ekarriko, frontoia handi batetik gaztetxe txikigo batea pasatuko zete baita. Nik hor, esan daigete pixkat talde handi horren karentzi hori eukitzea, arrazoi badauke, eman diulako prioridadea urtengo gutzako kontzertu potente batei. Gorran kontzertu izango litzekena. Ordiziar guztintza eta mundu guztintzat inda beharko lukelako, ez roka guztaren zaiona bakarrik, ez baizik mundu guztintzako, eta pixkat azte prozesue baino gehiago zabaltze prozesu baten gabiltzen nik uste dut. Gutxi gora bera egitaraue azalduko diazu? Bai, lekuk esan duen bezala, ekainak 16, 17 eta 18 izango da urten. Eta hasiko geha ostegunen munduko musika instrumentun erakustaldi didaktiko batekin. Hor bertan, instrumentu pila bat egongo die, eta gero etorriko da neska bat, Lapulga izeneko neska bat. Flamenkoa eta txalaparta fusionatzen doan exhibizio bat iten dola, eta hori izango zen osteguneko gure programa. Gero ostiralen, osteguna 17, herri antzokin ingo genuke, gorrei egokitutako kontzertu bat prestatu dugu, okurritu zaigun itea, eta kontatu jarria, eta azkenen moldatu dugu, eta zeuze politxea. Hemezortzin ja gaztetxera pasatuko gineke, kontzertu rock, blues, grunge, funky kontzertu bat ingo dugu, talde ezberdinek bilduta. Gorrei egokitutako kontzertu bat, zinen emango dana. Zer esan daikezu horri buruz, nola okurritu zitzaizuen, horrekin hastea, hori izatea zuen apustue? Entzunun Tolosan izan zela egorrentzako zinemaldi maratoi bat edo lako zerbait. Eta hortik pixka tiraka, eta jota ezertik ez musika kontzertu bat, eta nik guk ezerraz jakin gabe, hasi ginen pixkat investigatzen, eta nola intzeiken, eta nola ez, eta pixkat imposibletzat hartuta, baina alare ilusia hundikin hasi ginen. Eta hori, azkenen interneten bidez eta hori, lortu genuen Malagako talde bat, horako lakustaldi bat eta horako kontzertuk montatzen zituztela. Eta hortan hasi ginen, pixkat hori lantzen. Gero ere esan behar da, Ordiziarrokeko lanetakoa dela musika zabaltzea, baino ez betikoi, baizik aldik eta jende guzti nahi. Eta pixka hasi ginen pentsatzen, noa ez geha iristen gu, gorrei ez geha iristen. Qué trabajoso es trabajar cuando se gana poco na. Qué trabajoso es trabajar. Nengo momentu dikan kriston ilusio egin hartu dutela. Hori, Malagatikan, nola etorri behar dira Euskal Herrira, kriston kilometro pila ere, baina, ikusi duten guk ilusio handi genula, beraiek proiektu hortan zebizten, eta hori zabaltzeko nahien agartzen die,
eta oso positiboa eta oso hartu eman erresa ikusi genuen. Gero gainaz eman genuen aukera talde hori urrengo egunen 18 gaztetxen jotzeko eta flipa egiten zuten. Flipa egiten zuten eta kristongo kindarela esaten eta bera ebentzet oso gotxu bat zuten. Kontzertu hau dela gorrantzako, itxuntzako eta protesik eta implantek dauzketen pertsonantzako. Eta danentzako general. Hori da. Mundu guztientzako. Mundu guztientzako. Hori da. Azkenen ez da gorrentzako kontzertua, baizik gorrei egokitutako kontzertua. Hori